Gure herrian euskararen ezagutzak gora egin arren euskararen erabilera ez da neurri berean igotzen. Azken datuen arabera, Andoaindarren 18%ak darabil euskara kalean, 2008 Andoaindar inguru. Hemen gauden andoaindarrak datu hauek aldatzea nahi dugu. Datu hauek irauli egin nahi ditugu. Euskara dakitenen eta erabiltzen dutenek kopuruek gora egitea nahi dugu. Kezka konpartitu horren aitzakian elkartu ginen duela bizpahiru urte herriko zenbait eragile euskararen aholku batzordean. Gure herriko euskararen egoera hobetzea izan da lantalde horren egiteko nagusia. Hausnarketak egiteaz gain, hainbat ekimen antolatu izan ditugu euskararen egunaren bueltan. Helburu eta ezaugarri askotarikoak. Orain ordea, jauzi kualitatibo bat emateko garaia dela uste dugu. Euskararen ezagutzatik erabilerara jauzi egiteko garaia da eta horregatik, gure herriko kaleak euskaraz bustitzera gatoz. Datorren irailaren 24an, Andoaindar euskaraz eguna ospatuko dugu hemen, Goiko plazan. Andoaindar guztien eguna izatea nahi dugu eta horregatik hartuko dute parte eremu ezberdinetako herriko hainbat eragile. Goizeko 10etan hasi eta hurrengo goizeko ordubiak bitartean hainbat saio izango dira, denak aipatu baino lehen, batzuk aipatuko ditugu. Goizeko 10etan hasiko da umeentzako lantegiak, denak Goiko plaza inguru honetan egingo dira. 10:30 aldea, Andoaingo hainbat musikari eta hainbat taldek Andoaingo zenbait zonetatik atera eta Goiko plazan elkartuko dira Dianan. Argazki rally bat ere izen emateko aukera izango da 11etan, goizeko 11etan hasita. Eguerdi partean adibidez, herriko elkarte gastronomikoek lehiaketa bat egingo dute. Musika, abestiak, jatekoak, aipatu ere ez dugula esan da sagardo kata izango dela Iratia Mondarain egidatu eguerdian, beraz denetatik izango dela. Eta Andoaindar guztiak gonbidatuak daudela egun horretan irailean 24an Goiko plazan ekitaldi hauetan parte hartzera. Argi dugu gure herria euskalduna dela eta gutako bakoitzaren indarra beharrezkoa dela euskarak aurrera egin dezan, beraz, deialdi honen bitartez gonbitea luzatzen dugu Andoaindar guztiei bertan parte hartu dezaten.